Jete eder bat deklaratzen dut gure artean gertadena. Ahitzeak berak ematen daut nire bihotzean pena. Guztiek hau konpreni dezaten lau urteko haur batena. Isa honetan martibiltzeko gaixoak nonzu nobena. Aurraren aita gertatu bada gaitz batez atakatu ba. Konsultatu ere izan baitu bere doktor mediku ba. Ta jende gurinez frogatzeko eman dio konseiua. Zeren bertzela ez da izanen gaitzortarik sendatu ba. Aur gaixo hori hileta gero berrenian zuten jarri. Ama suelten ari zen eta aita itzultzen ezarri. Mundu guztiak ikusi dezan ez teiapena egin garri. Zenbat sofriarazi diote hain geruño gaixoari. Aur gaixo hori ari zutela hangerrenian erretzen. Nehort ikusiko zituztela ez baitzitzaien pentsatzen. Baina geruek abertituri aitatxiarri batu zen. Sartu orduko abiatuta aurra non zuten galdetzen. Aita tristerik zegoen baina ama koraje handia. Arrapostua ematen dio lo zegoela ogia. Zerbait iduriturik bilari abiatu zen ordia. Aurra errerik hausitu zuen gerrenian nore azpilan. Guraso krudei batzuen dako irazuten flakezia. Aitortzen ziren obligatua, aipere krimen handia. Behar bezala abisatua zen herriko justizia. Lepoak motzeko izan dute azkeneko sententzia. Bueno, hau zeinek ez daki ere, venga, adi musikari guztiak, bagoaz eta.